Udalak ambulatorioko arrapala mekanikoaren bigarren fasea bultzatu du. Hiri mugikortasuna hobetzeko egin du hau azpiegitura berriak €1,000,000 inguruko aurrekontua duela adierazi du Gernika Lumuko udalak. Carlos Gangoiti eta Iñigo López de Haro kaleak lotuko ditu eta osasun zentrorako sarbidea erraztuko du. Udalak San Juan kaleko arrapala mekanikoaren bigarren faseari ekingo dio beraz, hirugunean malda handiena duen tarteetako baten irisgarritasuna hobetzera bideratutako hirigintza jarduera da hau, 487.751 eurotan esleitutako obra, eta Carlos Gangoiti eta Iñigo López de Haro kaleen arteko segmentuan egingo dela azaldu dute. Proiektua 2025ko otsailean hasi zen, Iñigo López de Haro kalearen eta osasun zentroaren arteko lehen zatia egin zenean, eta 808.000 euroko inbertsioa egin zen. Bigarren fasearekin, oinezkoen mugikortasuna errazteko diseinatutako jarduketa bat amaituko dela esan dute, bereziki adinekoena eta ambulatorioko erabiltzaileena. Sistema automatizatu oso bat izango da. Zentsore fotoelektrikoen bidez abiaraztea eta gelditza urrutitik kudeatzeko gai izango dena. Mekanismoak hainbat fotozelula izango dituela azaldu dute, errodadura banderaren bi aldeetan, ibilbideak zehar pertsonen presentzia detektatzeko. Sistema horrek, aurrez aurreko gainbegiratzerik beharrez duela azpimarratu dute Gernika Lumoko udaletik, eta eraginkortasun operatiboa optimizatzeko diseinatuta dagoela. Arrapala jartzeaz gain, eskuartzeak espaloiaren soldadura berritzea aurre ikusten duela esan dute. Egungo zestrak ez direla aldatuko aipatuz. Eta, beraz, egungo hiri egiturari eutsi ahal izango zaiola esanez. Aldaketa handirik egin gabe. Gernika Lumoko udalak azaldutakoaren arabera. Jose Maria Gorroñok, Gernika Lumoko alkateak, proiektuaren izaera estrategikoa azpimarratu du. Irisgarritasunaz bakarrik ez direla aritzen azaldu du arrapala honek, udalak hiri atsegin eta modernoago batekin duen konpromisoa islatzen duela gora aipatuz. Obraren lehen zatiak gaur egun fase aurreratuan daudela azaldu dute, eta ia 58 metroko luzera eta 6 metroko desnibela duen egitura mekanikoa duela, 10 graduko maldarekin. Pasabidaren zabalera metro batekoa dela azaldu dute, eta haren funtzionamendu abiadurak segundoko 0,5 metrokoa dela. Oinezkoen joan etorri erosoa albideratuko duela esan dute. Lehenengo fasean saneamendu sareak berritu eta berrehunezko hodiak ordeztu behar izan direla azaldu dute, hiri hobekuntzarako jarduketa integral baten barruan. Obren egutegia orain arte aurreikusitakoaren arabera egingo dela zehaztu dute. Alkateak, horrez gain uste du, arrapala mekanikoak herritarren bizikalitatea hobetzen eta herrigunearen kohesioa indartzen lagunduko duela, eta mugikortasun jasangarri eta irisgarriko udal politiken ildotik egingo duela, Gorroñoren hitzetan.